Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongietorri, bigarren kafea saiora. Dagoeneko, nik bigarren kafea hartu dut eta hau hirugarrena da. Nik sekula ez dut kaferik edaten eta gaur hartu beharrean nago. Ba, ez hasigo Juri, adikzioa sortzen du. Baina gaurko efemerideak ikusi ditut eta hasia horretik nekatuta nago. Abeltzezirri borratu, paixiluneak esan naiz zure espainetan, hil nahi duen poema nekatu bat naiz, zure espainetan, hil nahi duen poema nekatu bat. Zer du aurriaren 11ak? Gaur ez da ba kirolaren mundu eguna edo loezinaren nazioarteko eguna? Ez, okerrago, gaur heteropatriarkatuaren munduko eguna da. Hori ere baldakar egutegiek, eta noiztik existitzen da ba. Beti da nik, ikusiko duzue. Hasi gaurko egunez gertatutakoei begira eta nabarituko duzue, ari batek lotzen dituela guztiak. Heteropatriarkatuak. Gaur hemeroteka ez, gaur heteroteka kontsultatuko dugu. Escenas de universal, tragando sermones sobre mi gran potencial. Yo estaba ahí abrazada a la taza del váter, yo era incapaz de soltarla y ellos de mirarme. Gaurko egunez 1972ko urriaren 11an Marie Claire Chevalier eta bere amaren aurkako epaiketa hasi zen Frantzian. Marie Claire 16 urteko gaztea zen eta bortxaketa baten ondorioz geratu zen. Ordun, abortatu ostean bere bortxatzaileak bera salatu zuen. Giselle Halimi abokatu eta ekintzaile feministak defendatu zituen, eta Simone de Beauvoirrek arazo politikoa zela esan zuen. Epaiketa irabazi zuten eta epaia mugarria izan zen Frantziar estatuan abortua legeztatzeko. Epaia txalotua izan zen arren, Marie Claire Chevalierrek urtez pairatu behar izan zituen egoera traumatikoaren ondorioak. Eta zein izan zen gertatutakoaren erruduna? Heteropatriarkatua. Ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan. Heterotekak dio, gaurko egunez, 2017an aurkeztu zutela Sofia robota nazio batuen erakundean. Gogoan duzue Sofia? Unai elordik guk baino hobeto azalduko luke, baina saiatuko naiz. Sofia robot humanoide, ginoide motakoa da. Hanson Robotics konpainiak garatua. Ikasteko, giza portaerara egokitzeko eta horiekin behar bezala lan egiteko diseinatu zuten. Sofiak adimen artifiziala, datu bisualen prozesamendua eta aurpegiaren azterketa erabiltzen ditu, gainera, keinuak eta aurpegi adierazpenak imitatzen ditu. Eta gai da, zenbait galdera erantzuteko eta elkarrizketak izateko. Bai, eta titia handiak dauzka, gerri estua, ezpain gorriak, eta nola ez ama izan nahi duela esan berri du. Bere ametsa dela harritzekoa. Robotek ere ezin diete hiperfeminizazioari esegin. Zeren adierazle da hau? Heteropatriarkatuarena. Eroso sentirte naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentirte naiz, baina horrek ez dotu. Eta gaur, hainbat herrialdetan, armairutik ateratzeko eguna da. LGBT komunitatea osatzen duten pertsonen giza eskubidez jabetzeko eta gizarteren aurrean sexu orientazioa askatasun osoz adierazteko sortutako eguna. Egun honen data Washington DC'n 1987an egin zen gay eta lesbianen eskubiden aldeko martxa nazionalaren urteurrenaren ondorio da. 70 herrialde inguruk legez kanpokotzat jotzen dituzte sexu bereko pertsonen arteko harreman baimenduak eta gehienek espetxe zigorrekin zigortzen dituzte. Gainera, legez zigortuta ez dagoen herrialdetan ere, LGTBI kolektiboko pertsonek diskriminazioa eta gorroto krimenak jasaten dituzte egunero. Zerekin egin dugu topo berriz? Heteropatriarkatuarekin. Kaixo amatxo,
une gogorra, iruditzen zait gaurkoa, eta nahi nuke gaurko antzera, bizitzea biharkoa. Seme jatorraude zu parean, itzeko eta guapoa, baina agian ez da izango, zuk uste bezelakoa. Semea armairutik atera da eta ona hemen amaren erantzuna. Ara semea nik ez dakit zer, darabilkizun jokoan, nonbait berdinak ezote gera, barruan eta kanpoan. Zinean bezala hartu zintudan, mundura sortutakoan, zeran bezala onartzen zaitut, persona egindakoan. Ez dago egoera festa egiteko moduan, ez? Eskerrak, etorkizuneko belaunaldiek salbatuko gaituzten. Gaur neskatoaren mundu eguna da. Data hori Nazio Batuen erakundeak aldarrikatu zuen 2012an munduko neskatila guztien eskubideak aldarrikatzeko. Eta hau hartarazteko bere generoarengatik oztopo asko gainditu behar dituztela. Hau da, ez zera patriarkatua berriro. Apuntatu nazazu ama esan ez erantzun zidan, zer diozuen elaztana baleten eman dut zure, izenan eskazarelako futbolako gorra data, zure moduko neskentzako. Gaur parranda egingo dut, berandu helduko naiz etxera, norekin jetxiko zara, nork lagunduko dizu etxera, ama 6 urte ditut, ez dakat inorren beldurrik, baina nien naiz fidatzen, polit jarri zara alferri. Bertso eskolan hasi nintzen, badara matzat 3 urte eta garko txapelketara, takoiekin joan nahiko nuke, baina horrela mutilek, bertsoz barre egingo dizute, mendiko bota jantzita, ondo tratatuko zaituzte, ingenieritza ikasketak, edo beste... Bagu patriarkatuari aurre egingo zion emakume baten inguruan ariko gara gaur, Ada Lovelace inguruan. Eta asteburuko bertso bat berreskuratuko dugu. Jon Euriak Donostian botatakoa. Horren arira, droga menpekotasunaz ere arituko gara. Beinat Gereka ere hurbilduko da gure laborategira. Itsasoak pizten gaitu dokumentala egin du getariarrak. Noiz arte izango dira Getari eta Euskal Herria herri arrantzaleak? Ea galdera hori erantzuten digun. Eta Juan Inazio Artxuagak honako hausnarketa dakar. Zein hemen pedago errealitatea? Eta noiztik? Aizue, errealitatea guk hemen kontatu nahi dizueguna, eta azaldu, eta hausnartu. Hasi egingo gara, urriak 11 ditu gaur eta aste artea da, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratsaldeon. Eta zuekin Goi hori ez eiza Arandia. Arratsaldeon. Eta zuekin izketan ari den hau, Inigo Asensio Lurbide. Ze serio? Errealitateari helduta. Eta sorbaldari ere bai. Sorbaldako mina dakizu zinen errua dan ez dago jori? Julenena. Txintxarri ostionena, bai. Ya está. Bigarren kafeak 458 garrena du gaur, arratsaldeak 4:13 minutu, urriak 11, gu hemen 3, Laister 4 ere batuko zaigu, eta horrengo 2 orduetan zuekin izango gara hemen naiz irratian bigarren kafean. Arratsaldeon, ongi etorri, animo, ja ostirala dela, edo antzeko zerbait.
know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. I can feel. Julen Goikoetxe Arbegozo, ire maiteuta zindek. Gaurkoan maite dut ez batekin nator. Ara, baita nire, goiuri, nahi badezu batekin, iruko negatibo egingo du. Denboraldiko lehenengoa. Bueno, testu ingurua, iragan ostiralean, Gasteizen, badakizu Gasteizi duela 10 urte, Europako hiriburu berdearen alako izendapen bat edo eman ziotela. Kontua da, izendapen horren aitzakian, 10. urteurren hori edo ospatze aldera, baimat ekitaldi antolatu zituztela Gasteizen, eta hoien artean, iragan ostiral iluntzean, Fueros plazan, Omago eta Zazen kontzertuak antolatu zituzten. Bueno, gero galdera. Omagori buruz. Omagori buruz. Bukaeran harrapatu nituen, dena esan barda berandu iritsi ginen, eta baina, bueno, kontua da. Omago eman zuen bere kontzertua, Zazen kontzertua hasi zen, eta Zazen kontzertu osoan zehar ez genuen hitz bat euskaraz entzun. Zaz abeslari frantziarra da, baina ez dakit eskerrik asko kulturanistasunaren adierazle ere behar luke. Behar luke. Eta askotan ez du asko eskatzen, eta egia da, dozein gauzatxorekin ere txalok hasten garela ez, ez dakit eskerrik asko bat, Gabon bat, Gasteiz hitza, ez dakit hori ere kaso soberan etzegoen, kontu guztia gazteleraz, buenas noches, gracias, Vitoria, ordena horrela. Eta une batean, zeuzkan, paper batean, ala moduzko gazteleraz egiteko speech batzuk prestatuta, eta halako batean hasi zen bere ama Abilan egontzela, demora batean, Antunak ezagutu zituela, eta halako batean, eszenatokiko argi guztiak, eszenatokiko foko guztiak, kolore horiz eta gorriz jarri zituen argiteknikariak, eta Klabelitos abestia abestu zuten, eta etzen izan zerbait improvisatua, hau da, banda guztiak jo zuen, ensaiatutako zerbait zen, egia da, bezperan Sevillan edo bigun lehenago Sevillan arituak zirela, eta Klabelitos, eta Gasteizko Fueros plazan, zen nahi duzu esatea, uneko 90 edo gehiago, Klabelitos abesten entzun genuen, orduan nahiko, ez dakit momentu, ezer osoa edo izan zen. Oraindik Euskal Hiriburutan alako pankartak ikusten ditugunean, Tourist, this is not Spain or France, baten bate asaldatu egiten da. Eta ni pentsatu nuena zen. Akaso kontzertuan atera baliote, norbaitek? Eta ez dakit, enbeste manager eta bitartekari eta udal ordezkari eta erakundetakoak eta Green Capital eta histori guztiak eta ez dakit, ezote zeuen inguru horretan, zazi egun horretan, nontze bilan azaltzeko, ez dut esaten egin berretzuen hori iritzi kontua da, baina behintzat euskerazko erreferentziaren bat edo keinuren bat ez zuen izan, eta horixe da, nire gaurko maite dut eza. Ados gaude zurekin. Itzik esan gabe badakit zer den. Omago aipatu duzu eta Omagoari gara entzuten. Gogoitzela dut aldeo zuzenen ikusteko, baina ez dut inoiz harrapatu. Ze giro? Nik egiari zor esan dugu, bukaera aldera iritsi ginen, eta ez genuen Gasteizko Fueros plaza horretan, estenatukian olabait ere beko gunean jartzen den guruan armaila moduko bat dauka, armaila guztia jendez beteta zegoen, eta plazaren kanpoaldetik azken abesti bat edo biak entzuteko aukera izan genuen, eta egia esan, askotan beraien alde esan behar da, horrelakoetan esaten da, talde nagusiren aurretik jotzen duten teloneroien soinua. Orainik joera konplejatu hori badago, talde buru kartel buru diren talde horietan, beste taldeak gutxitzeko euren baliabide teknikoak mugatzeko, kompresoreak, limitadoreak, volumena, alakoak izaten dira. Gasteizko kontzertu honetan, Omagoren soinua
oso txukuna zen, beraz, alde horretatik esaten denez, aurkezpen txartel ona utzi zuten, zazen mailako artista baten aurrean jo aurretik, ziur aski, omago ezagutzen ez zuen jende asko egongo zelako, kontzertuaren zaiz, egia da, aurretik ja darmaila guztiak eta beteta zeudela, jende asko zegoen, beraz, nahiko itxura oso ona utzi zuen, antzegoen publikoaren aurrean, omago taldeak. Nik maite dut ez bakarra noen, baina bidozkat bat. Ez dut maite hori, jarrera komplejatu hori. Duela gutxi, Fitilos Fitipaldisek duela jaete batzuk San Mamesen jo zuten eta jiran telonero lanetan, edo aurreko talde lanetan aritzen dira Morgan taldekoak. Kontzertu hartan Morganez gain Gatibu berare bazegoen. Eta, jakin dudanez, bazegoen alako harrakala Fitoren soinu kalitate eta volumena eta besteen artean, eta horri handi batean hori teknikoki mugatutakoa, eta egia esan iruditzen zait hain gauza eskaxa, zuk distira egiteko gainontzekoak estali behar izatea. Bai, oso tristea. Bai, hori ez dut maite, eta gero beste gauza bat maite ez dudana, eta oso axalekoa da, eta nire errua da, totua naiz. Baina, dutxatu behar hortan, nik etxeko dutxan, beran badago kanila bat, eta gero gainean dutxaren telefonoa edo. Zera egin duzu. Azpikoa iriki eta behin ura bero dagoela altxatzen duzu, katxarritua, goiko dutxatik ura erortzen hasteko, baina hortik oraindik urotza geratzen da. Eta goizean kolpe hori, urotza erori da eta berotzen hasi da, eta gaur ere inigo, gaur ere tontoa nahi indek, gazte? Esnatze gondo etortzen da, horrela txorrota fresko hori. Orduako igual bigarren kafe hartuta nien, pentsa. Eta azalarentzako ona dela esaten dute. Azalantzako ona azala esate dute baino. Ja, behan du. Eskerrik asko txistea gozatu duten entzule hoiei guztioi, orain goiuri ezei zarandiaren txanda bere maite duta, edo maite dut eza esateko. Ez, esan dira zuen maite dut eza izan behar zuela, zuen taldekoa izateko. Baldin bada, hobe. Nik zuen taldekidea izan nahi dut. Ondo. Beraz, maite dut eza botako dut. Eta gaur landuko dugun gai batekin lotura du. Nik ez dut maite, zerbait ikusten duzunean eta pentsatzen duzunean, hau ze ona, eta gehiago ikertzen duzu, eta etzen bat ere ona. Eta hau oso kontzeptu zabala da, hau da, gertadak izuke, ze kamiseta polita, eta denda batean, eta pertsatik hartzen duzu, eta agian atzean dauka, zakit, Estatu Batuetako bandera, eta esaten duzu, zen zesidadei, ez da polita. Decepzio momentu hori... Edo barruan made in Bangladesh bat, eta bertan ikusten duzu esplotazioaren usaina ere. Hori, eta orduan esatezu, nik hau ez dut maite. Gaur gertatu zait, gero hariko gara ez, Jone Uriak ganbarako lanean botatako bertso baten harira, droga menpekotasunaren inguruan. Eta ari nintzen datuak biltzen, pixka bat ikertzen, eta ikusi dut elkarte asko daudela Euskal Herrian, horren aurka egiten dutenak, eta ikusi dut izen bat, eta zen artikulo 25 Madres contra la droga. Eta pentsatu dut, begira ze polita ez, ama batzuk elkartu dira drogari aurre egiteko, eta hasi naiz ikertzen pixka bat gehiago, eta ikusi dut, hau, intentzioa ona zela, itxuraz, ze 2010ean Madres contra la drogaren burua atxilotu zuten, dena estafa bat zelako. Gezurra zen. Erabiltzen zuten izen hori dirua lortzeko, eta diru horrekin gero ez laguntza terapeutiko, ekonomiko, ez inolako laguntzarik ez zieten ematen droga menpekotasunaren biktimei. Eta izan da, hori ez, prozesu guzti hori oso triste izan da. Hasieran nola emozionatu nahi zen, eta segituan nola zapuztu zaidan ilusio hori. Hori ez dut maite. Mentxio Mago eta Nacho Vegasen arteko elkarlan honetan, ningun zer egingo dugu. Urrengo minututxo eskaxa, ez digu asko ze gehiagorako emango eta.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aurreratu dizuegu gaur Juan Ignacio Artxuagaz etorrela eta ark bazuela buruan, guri hola plazaratutako osnarketa bat. Guk alaxe ditu diogu, gero ark esango digu, sarrera mateko modu honi buelta eman barotu diogun. Errealitatea noren esku dago eta noiztik. Alaxe izendatu dugu guk gaurko gaia. Gero ja Juan Ignacio nora joango den eta nondik etorriko zaigun beste kontua da. Aspaldiko, arratsaldeon, ongi etorri. Això, arratsaldeon. Guk horrelaxe ditu diogu atzoko konversazioaren arira, errealitatea noren menpeo, noren eskutan dagoen eta noiztik azalduko genuela neurri batean, baina ez da egite zuzena den edo nabardurarik egin berrote dugun ja abiatzeko. Errealitatea zer den, hasi beharko gineke galdetzen, ezta? Errealitatea zer den. Defini genezake esanez, izan badena. Nola bait, ez da? Zinez, benetan badena, ez da? Ez dakit beste definiziorik edo baduzuen horretarako? Ez da, ez bai izan badena. Kontua da hortik abiatuta jazten direla, ez? Bestelako zalantzak, eta zer da zinez, ez? Kontua da, errealitatea hizkuntza guztietan berdin esaten dana, gaina. Benepine frantsesez, inglesez, alemanez, italieraz, inguruko hizkuntza. Izango dira hainbat hizkuntza zeinetan errealitate hitza bera existiten ezten? Horren mundu ikuskerarekin lotura du? Egongo da? Ez dakit zenbat izango dira, baina... Beino beste aipatu dizuet, esaterako eskerrik asko esateko hitzik ez dutela, Australia zentralean. Baino errealitatea? Izango dute, nik ustelako ez, hain izakerako, ez dakit, naturarekin lotutako sinismena duten kulturetan ere, akaso... Hain kontzeptu unibertsala iruditzen zait? Oso gai interesgarria. Beste baterako. Ez norbaitek tesi bat egiten. Hori da. Lan handiko kontua da. Baina tira, ezagutzen, kultura askotan behintzat, edo gehienetan, eta hizkuntza gehienetan, eta burura datozkigun lehen hizkuntza horietan, ez dakit, realitatea denetan antzekoa da, edo berdintxua da. Jatorriz, bada hor... Itz bera, errobera. Kontua da, errealitatea berez ez dela izan badena, baizik eta horren barruan sortzen den edo sartzen den nabardura bat, ez da? Errealitatea erregetik dator, realidad. Eta horren atzean izkotatzen dena da, Indo-Europar mitologian ageri zaigun mezu bat, eta da, izan badena, badela, erregeak diolako hori badela. Erregeak, eta azkenean erregea bere eskutikan daraman, bere gaineko jainkoaren zea da, ezta? Eta orduan oso jainkotiarra da, izana esleitzeko zure buruari ematen diozun gaitasun hori, ezta? Izan bada, nik esaten badut badela, eta bestela ez da. Orduan, errealitatea berez zerbait faktikoa eta ezarria eta inposatua da, berez. Hau zuretzat nahiko ezaguna da, guk nik uste inoizeo aipatu dugula mikrotik kanpo edo barrura, baina egongo da, uinen bestaldean norbait lehenengoz konexioa egiten eta pentsatzen, joño, orain arte errealitatea erregetik zetorrenik enekienik, eta sortzen du, alako, ez dakit, buelta batzuk emateko moduko deskubrimendua, ez? Hau diskurtso politiko bat dela, eta kontzeptu politiko bat dela oso garbi ikusten da, gaur egun oraindik erabiltzen dela, ohartzerakoan, ez da? Konturatzen bazarete, debate politikoan, eta, ez dakit, zazpiak bat, edo Kataluniaren independentziaz, edo aipatzen denean, eskuinetikan beti, edo eskuin uniformista, espainolista horretatikan, ia eunetik eunetan, horri erasotzeko erabiltzen den lehen hitza da ameskeria. Gaur egungo prentxan eta tertulitan aurkitu dezakeguna, ez da? Ameskeria da errealitatearen kontrakoa. Edo zuzenean ukaziotik, esaldi negatibotik, hau ez da erreala.
Hori da. Hau ez da real, hau ameskeria da. Bai, eta behar duzu errealitatera jeitsi edo errealitatea heldu edo. Bai. Orduan, horrek emango liguke, antonimia horrek emango liguke beste definiziorako bidea, ez da? Eta izango litzateke errealitatea da indarrez inposa daiteken nahia. Eta indarrez inposa ez daitekeena, beharraina indarrik ez dagoelako, hori ameskerian geratuko litzateke, ez da? Hori litzateke beste zea bat. Bueno, honek denak nora garamatza. Bueno, azkenian, gaur egun, oso garbi ikusten ari da, izan badena gauza bat dela eta errealitatea beste gauza bat da. Inposatuta eta bideratuta datorkigun neurrian, ez da? Eta absurduraino gainea, esan nahi dut, gaurko kontutan sartu baino lehen, Elkanoren goraberak orain dela gutxi izan ditugu, Elkanoren munduaren bira ospatzen dugu irailaren 6an. Hori da efemeridea, ez da, irailaren 6an. Baina munduaren bira osatu zen uztailaren 9an. Nola? Irailaren 6an ospatzen dugu munduaren bira. Irailaren 6an Elkano iritsi zen Kadizera. Bai. Baina hori baino lehen iritsi zen Cabo Verdera, Senegalen aurrean dauden irla batzutara. Eta abiatzerakoan, joanekoan handikan pasazenez, munduaren bira Cabo Verdera iritsi zanean osatu zuen. Ez Sanlucarrera iritsi zanean. Egia da. Orduan, Euskaldun bezala gainea bitako bat, edo benetan geografikoki, faktikoki mundu bira osatu zuen puntuan, eta egun, puntuan ez gara Cabo Verdera joango ospatzera, baina... Edo bai. Kontua da, Cabo Verden arratsaldeko 4etan emisioa egiteko, hango arratsaldeko 6ak izango dira. Behin ospatzen. Bi ordu gutxiago Cabo Verden. Bai. Orduan, kontua da, edo eguna, benetan izan zen, eguna ospatzen dugu, edo bestela, etxea iritsi zen eguna baldin bada, ez Kadizea, baizik, eta Getarira iritsi zen egunarekin ospatu beharko genduke, ez da? Bueno, hori, mundu biraren aztakit garbi geratzeko, eman dezagun, Europako turra egin nahi duzula, ez da? Eta Bilbotik abitzezea. Eta aurrena Atlantikotik egin behar duzu, eta gero Mediterraneotik etorri gutxi gora bera. Orduan, Bilbotik Endaiara zoaz, Endaiatik Bordelera, Bretañara, da hortik gora, Holanda, Alemania, eta gero etortzezara Suitzatik, Italitik, Narbonatik, eta Endaiatik Bilbora. Non osatu duzu? Bilbon, ez, Endaian. Buklea Endaian itxi duzu. Hau berdina da. Arakoan Cabo Verdetik pasaziran, eta onuzkoan berrirore Cabo Verdea iritsi ziranian, ordun osatu zuten. Ez hori bakarrik, gainera, ordun osatu zuten, eta orduan, da hori dokumentatuta dago, konturatu ziran, mendebalderantz joanez, munduari bira eginez, egun bat gutxiago pasazutela, bertan zeudenak pasazutena, baina esan nahi dut, alde hortatik gane, hortikan lortu zuten jakituria kosmologikoa, eta baita ere, Cabo Verden osatu zen. Alde guztitatik, uztailaren 9 izan beharko luke efemeridea. Baina, errealitateak esaten du Kadizea iritsi zanean ospatzen dela, eta hortxe, hartaldea bezala, hortxe goaztanak, baita gure erakundeak ere, ez dakite Kadizekin zer ikusia duten, baina, ez dute ospatzen ez Cabo Verdekoa eta ez Getarikoa, ospatzen dute Kadizekoa. Zegon, pertsona xelebre bat, Kaiz euskalitza zela defendatzen zuena, eta bestelakorik, igual horri segika dabiltza, gure instituzioak. Eta Siberia, Iberiatik zatorrelare. Hori ere. Eta bai, eta gauza gehiago, ziko ditugu hor. Lurraren azala zimeldu egin zen harrizko ubina. Dena den, gaurko gaia hau planteatzea karrazin hauena gehiago izan da, oaine, Ukrainian eta daukagun zoritxarreko gerra hori, ez da? Eta horren inguruan dekretatu den embargo informatiboa. Nik ez dakizuek, Espainitik edo zer gauza espero nuen, baina Europak, ez dakit, beste irudi bat zuen nire begien aurrian, gaur egon, goitibera dinbilindan balan, Jerikoko
arresiak bezala erori dena, ez? Zure decepzionatuta zaude, Europarekin? Bueno, nik esango dizuet, goiti beraino. Euroeszeptizismotik eurodezepziora. Ez, ni euroeszeptikoa ez naiz izan, eta alderantziz, nik gauza askotako jota ikusi da Kataluniako kontuetan, eta Puigdemonten gora beratan, eta kontxo, oraindikan... Bai, gauza batzuetan oraindik badugula. Lagungarri izan zitekela, baina orain azaldu da, orain arte ezkutuan eraman duten, errealitateak hori egiten du. Gauza batzu, errealitatea da zezenketa bezala, zezenari kapotea erakusten diote, badakizu, eta zezena kapotea ikusten du, eta itxu jate, eta kapotaren atzeti batzu, plazan eserita baldin bat zaude ikusten duzu, hortan ari direla, beste atetik zaldila sartzen ari dalako pikadoreakin, ez da? Bueno, errealitatea hori da, erakusten dizut nik nahi detena, boteretik, eta izkutatzen dizut, zuk ikustea nahi ez dudana. Eta zezen plazarako sarrerak eros daitezken, naiz eta batzuk ezkaren oso zaleak, baina Europan gatazka militar honetan gertatzen ari dela ulertzeko sarrerarik ez du inor sartzen inon? Bai, eta guain propaganda egingo dut, propaganda pixkate egingo dut, bai. Ni kontu honekin bestelako ikuspuntua, ez dut esango, Errusiaren aldeko propaganda, ez, bestelako ikuspuntua. Hoxe, bueno, nahi, betxatzen da... Gertatzen ari dena zalantzan jartzeko behintzat, edo kontatzen digutena zalantzan jartzeko behintzat. Zalantzan jartzeko, edo beste ikuspegi batzuk izateko. Nik uste, pertsona arrazional guztiei gustatzen zaigula, ikuspegi bat baino gehiago izatea, ez da? Gero konklusioak danak ez ditugu berdinaterako, baina... leku bakarra dago, eta parra ingo diazue badakit. TikTok. Ara? Barkatu, Juan Ignacio, TikToker zara? Banekin ez, nik ez dut. Nola ez dugu parrik egingo? Nik ez dut bideo ikiten, baina orain seri jo. Beste kontua da, barra egin eta gero, uler dezakegunik esan duzuna, baina lehen erreakzioak barra egitea behar zuen. TikToken, ez dakit, oituta gaude, doain dala bete bat, TikTok jarri eta saltze ziren, neska gaztiak bikinin dantzan, ez da? Bueno, gaur egun TikToken 10-8 dia Ukraniko gerrai buruzko kontua, eta pentsatzen dut algoritmon batek erakusten duelako jendeak gehien begiratzen duena hori dela. Eta gutxien pasatzen duena, eta bideo luzeak die batzuk, 3 minutu, 4 minutu, 5 minutu, hola, azalpen, sakon xamarrak edo egiteko modukoak. Eta horra saltzen dira, eta hoitan etzako harrigarriena, ez zutani bezalako pertsona partikular baten burutazioak edo propagandazkoak edo izan daitezkenak, ez horra saltzen dira, Errusiaren aldeko izateko bate susmagarri ez diren pertsonak, esate baterako estatu batuetako militar altu erretiratuak, itzein dezaketenak, beste izin dute, edo senadoreak, estatu batuetakoak, edo, ez dakit, adierazpen erabat instituzionalak, esate bateako, Indiako lehen ministroak onuko batzarrean esan dituenak, esan ez direla, diskurso panfletarioak, ez, adierazpen oso instituzionalak kasu batzutan, baina beste inon entzuten ez dituzunak. Eta benetan, bestela inundik inora entzungo etzen dituzken, eta bestela inundik inora pentsatuko etzen dituzken gauzak mai gainean jartzen dituena, eta pentsarazten dizuena, besterik gabe, pentsarazi. Gero agian ez da, danak ez gara konklusio berera iritsiko, baina benetan, gaur egunzuk jarri gaur TikTok, eta neska bat bikinin ez dezu ikusiko. Pasako zu ordu bete eta bat berare ez dezu ikusiko. Eta besteari burruz berriz, geota informazio gehiago. Jendea benetan, beste kontraste baten goze daulako, ez da? Nire sexoan aurkitzen duen, ke barbaridad, bakda, idatzi ninan gauez. Ke barbaridad, bakda, idatzi ninan gauez. Ke barbaridad, bakda. Bueno, holaxe, eta kontu hien inguruan, ez dakit, nahi zalantzak sortu zaizkit, esate baterako, nor den isolatzen ari dena, gai horren inguruan, ez da? Hemen propaganda ofizialean entzuten dugu Errusia isolatzen ari garela, egin duen agresioagatik,
Eta ikusten baduzu, Indiako ministroak onuko batzarrean esaten duena, badirudi isolatzen ari garena beste batzu garela. Estatu batuei segidismo hori egiteagatik, ez da? Horren barruan, harrigarria gertatu zait baita ere, zeinen autonomia gutxi daukan Europak, estatu batuekiko. Eta hor, ari hortatik tiraka, eta TikToketik baita ere, holako gauzak aipatzen dielako, gero internetera zoaz, eta dena hor dago, gertatzen da, ez zaizula iristen bestela, ez da? Baina, esate bateako jakin dut, Alemaniko eta Holandako, eta ez da gize beste herritako, urre erreserba guztiak estatu batuetan eta Londresen zeudela. Hori bazen egiten? Ez? Eta egon zitezkeenik ere? Egia esan, galdetu izan bazenit urre reserben inguruan, zalantza izango nuken, gaur egun ze portzentai eta nola eta ze garrantzia eta ze... Baina badaude, orainik badituzte. Baina ez herrialdearen barrean. Bai, 2014-tik 2018 bitartean erdia ekarri zuen Alemanira. Alemani barruan, istilu pixka bat montatzen hasi zelako, ez da? Baina 2014an joan ziranian alemanak estatu batuetako erreserba federala bere urrea ikustea, ez zieten sartzen utzi. Ostra. Gauzak benetan aluzinanteak, ez zieten sartzen utzi. Eta aldira, urre erreserba horiek beraz. Erdila bidali dute. Beste erdila badagoen, edo ez dagoen, ez dakigu, zati gaina gauza arraroak gertatu dira. Alemaniari erdila bidaltzeko 4 edo 5 urtetan zehar egin zuten, osatu zuten, programa bola, atalkatuta, ezin zalako dana batera bidali, eta gero Holandak esan zuen dana bidaltzeko, eta kolpetik dana bidali zioten Holandari, ja azkenean, ja urrea bazutenean, ez da, edo, ez da, gauza arraroak. Gero, beste bat izan da, ateratzen dira bideoak eta bideoak errekuperatuz Amerikarren deklarazioak gaseodukto hoien, Baltikoko gaseodukto hoien aurka. Trumpek aurka, esan ez hori oso gaizki daola, ezin dala onartu. Kondoliza Rice, zeakin zeona, zein beharko dugu, hori ez da posible, ezin da onartu, ezin da ez dakize, gu aiga bere defentsa ordaintzen, NATO izenean, esanez, eta orain ze, eta beak gasa guri erosi beharrean errusiarrei erosten, eta, bideoak dira, esan nahi ez dut uste editatuta egongo direnik, zalantza jartzei zutenak, ez da? Eta gero beste batzuk, notiziak, ez da? Hemen inuna zaltzez dienak, esate bateako BRICS, esate dietena, China, India, Brasil, Sudafrika, eta esan ditut lauak, bostak, barkatu. Txampon berri bat atera behar dute, eta hori da estatu batuetako larritasunik handiena. Txampon berri bat atera behar dute nazioarteko komertziorako. Rusia, Hego Afrika, Argentina, India, China eta Brasil. Argentina guain gonbidatu dute, bai. BRICS, orain arte gaina, izenean bertan, etzegoen BRICS izango dori, bai. Orduan, Gaddafik bere garaian saioa egin zuen, hori bere egiteko, eta ikusten dago nola bukatu zuen. Badakizu estatu batuek nola funtzionatzen duten, ez da? Ekonomia, ez da? Makinakin. Nola? A ber, zo pentsatu, zuketanik. Zo pentsatu, txampona zuk asmatzen zula txampon bat. Turkian lira dago, zu kitarra, esate bateako, ez da? Eta kitarra imprimitzeko plantxak eta makina etxien dauzkezu. Eta esatezu, nazioarteko zea guztik, kitarretan patuko ditu. Eta aste zea gauzak erosten. Hau zen bada, eta milioi, ekatzu. Baten dituzu manibelai, eta milioi. Zu produzitzezu igual milioi, baina gero gastatzen dituzu 10.000 milioi. Hor, Luzi Urtubia bat behar, erdibidean. Edo tokatzen da, zatik, zen bada, aberatxan bezala, eskua poltsikoa sartuta, zen bada, jartzezu makina martxan, eta benga, bileteak, papera, patu bezu, eta tinta. Estatu batuak eta nazioarteko komertzio gola funtzionatzen du. Estatu batuak dauka zor bat estratosferikoa, berdintzaio, eta gehiago zorpetzen da,
Eta diru eskatzen jotenean, bale, jartzen du makina martxan, jarri eta segi. eta eman, eta segi. Karo, gerrak hortik handatoz. Oain hasten baldin badie batzuk, beste txampon batian komertziatzen, eta zehoz erosi behar du nien txinari, esaten baio ez txipak joanetan ordaindu behar dizkiazu. Hostia, joan egiteko plantxak ez dauzket, ni dolarrak egiteko plantxak dauzket, ez da. Bueno, hoy dia pikadoraren zaldia, ez da. Erakustez digutena, izugarrizko garrantzia dutenak, baina berebiziko garrantzia dutenak, baina. Ikusten dut, Estatu Batuetako zorra duela 6 egun iritsi zela marka guztiak hautsi dituela, marka historikoak, eta 31 bilioi dolarreko. Baina duela 6 egun aurreko rekorra, datorren hastian gehiago izango da. Gehiago izango da, noski. Hori frenorik gabe dijua. En fin, eta irudika ez ezak egun zifretan da dagoeneko. Ba, hori da. Errealitatetik urrun xamar. Errealitatea. Pikadorearen zaldia da, ez kapotea, muturren aurri. Errealitatea pikadorearen zaldia da, eta Manolete jole. Juan Ignacio Artxaga, mila esker. Sentitzen dut, bilatu beharko dugu metafora egokiago bat. Nei, Manoleterena gustatu zaitez pentsa, badoka beri xarma bai. Zezenketa ere poderearen aje berak eta eskema beretik eginda dago. Horregatik hain ilustragarri ez da. Eskerrik asko, Juan Ignacio. Ega, zuei. Segi ondo. Baina eu basaliko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Fuera Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say. Salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, kesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, zelotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta hemendikan mezu bat erarazi nahi nizueke zamarrama edo zarramarra edo, programa ximaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarrakaten hor eskuartian, gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Badugu gogoa Zarramarra entzuteko eta gainera bere sortzaileak Laister bigarren kafean ere izango ditugu. Bai, espero dugun estreinaldi mundial horren inguruan behar den guztia konta diezaguten. 12 minutu arratsaleko 5:00 informazio boletina izango dugu Laister, baina horren aurretik eta dagoeneko azken egunetan egiten aritu garen moduan, bertso munduari erreparatu behar diogu, baina bertsoa aitzaki izango dugu, alegia. Abenduan final nagusia iristen den bitartean, guke egunero, edo ia egunero, ez daukagu inorrekin konpromisuri, lasai, ez diogu gustatu batu ezer zor, ez digute txamponik sortu, makinarik eta plantxarik bidali, ez kezkatu. Baina bai, egunero, edo ia egunero, behintzat, saiatuko gara bertsoren bat hartu, eta honen inguruko hausnarketa bideratzen. Eta, orain arte, ganbarako lanek eman dizkigute aitzakiarik onenak, Juri? Bai, horiek izaten dira gai horrela ez da bai dagarrienak, edo zabalenak,
nahiko zabalak izaten dira eta gero bakoitzak heltzen dio nahi duen aritik. Eta larun batean, Victoria Eugenian egon eduki genuen, bertso saioa, igandean Lizarran, baina guk gaur larun batekoari helduko diogu, eta ganbarako lanean gaia honako izan zen. Badakizu min emango diola, baina esatea erabaki duzu. Entzungo du? Behin noski, Jone Uria irabazleak botatako bertsoa. Garai baten soilik zena, diversioko formula, garazirentzat orain da eguneko pelikula. Askok bizkarrera zenbat, kritikata zenbat burla, baina daukana zera da, adikzio bat mardula. Gauean espiza dena, goizez resaka pilula, aldatu beharko luke, behingoan bere brujula. Ala esan diot hartuz, ahots goxo ta ahula. Ez alzara konturatzen arazo bat daukazula. Drogaren menpekotasunari heldu zion Jone Uriak gaian? Ta kontatu dizkit mila, aitzakita istorio. Nire hitzak izan dute, askio jartzun ondorio. Segundu baten bihurtu, nauelako arerio. Egiak min ematen du, eta ze erremedio. Baina zer egin nezaken, bestela ze demonio. Naiz eta aserretu den, nire saldia medio. Bere oraingo aserreak ez dit gehiegi balio. Gaur mina egin dionak bihar laguntzen badio. Jendearen edo publikoaren aurpegi ikustea nahikoa zen ulertzeko gaiaren gordintasuna eta bertsoaren gordintasuna. Jendeak txalo egin aurretik aurpegian nola listua tragatzeko beharra zuen bertso eta bertso artean. Gai interesgarria aututu zuen Jone Uriak, izan ere egian badakizun min emango diola, baina esatea erabaki duzuen zuten duzunean asko eta askori ziur niri hori gertatu zitzaidan behintzat, ez dakit bikote harreman baten amaiera etorri zitzaidan burura eta hori ere interesgarria da, baina agian drogaren ikuspuntutik jotzeak, eman zion originaltasun puntu bat, eta horixe hartu dugu guk, bertsoa aukeratu dugu, pixka bat droga menpekotasunaren egoerari buruz hitz egiteko. Eusko Jaurlaritzak aldizka inkesta bat egiten du, Euskal Autonomia Erkidegoan 15 eta 74 urte bitarteko biztanleriari egiten dio. Droga kontsumoaren eta sustantziarik gabeko beste adikzio batzuen kontsumoa, hau da jokoa edo teknologia, interneta edo dana dalakoa. Eta horien arriskuen pertzepzioa eta adikzioi aurre egiteko neurriez duen iritzia eta horiekin lotutako faktore sozialak ezagutzeko inkesta. 2022an edukiko dugu urrengoa, 2022an gaude bainoski, baina laugarren hiruhilekoan
emaitzen aurrerapena izatea espero dugula esan du Eusko Jaurlaritzak. Beraz, azkeneko edizioa 2017koa da. 2017tik 2022ra gauza asko aldatu dira. Tartean, pandemia bat egon da. Beraz, badakigu aurre ikusten dugu datuak asko aldatuko direla, badakigulako eta adituek hala esan dutelako pandemiak eragin handia izan zuela drogaren kontsumoan. Alde batetik, salmenta egia da zaildu egin zela etxean geundelako, baina bestetik kontsumoa areagotu egin zen. Beraz, aipatuko ditugu nola 2017ko datuak zaharkituta daude dagoeneko eta 2022koak azken hilabetetara ez ditugun jakingo, albiste batzuk aipatuko ditugu, drogarekin lotura dutenak. Apirilean, Euskal Herrian atzeman zuten Europako marihuana planteaziorik handiena. Foruzaingoak emandako informazioaren arabera, Herriberri eta Artaxo artean zegoen, Nafarroan, eta 415.000 landare eta 87.500 kilo kukulo topatu zituztenan. Hortxe albiste bat, eta agian lotura duen urrengoa. Euskal gazteak dira, kanabisa kontsumitzen garaizen hasten direnak. 14 urterekin hasten dira Euskal gazteria, 14 urterekin hasten da kalamua kontsumitzen. Beste albiste bat, Gipuzkoan gidariei egiten zaizkien 10 droga testetik 9 positiboak dira. Hor, begi bona behar da, ez dute azalkerian erori nahi, baina droga agertzen den askotan poliziaren eskutan agertzen da, testak egiten dituztenek ere badakiten hori egin, 10-tik 9 positibo emateko asko jakin behar da, Noski, baina 10-tik 9 asko dira, Asko dira, kara grepila. Beste albiste gehiago. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako alkohol eta kalamu kontsumoa Europako handienetakoa da. Eta beste bat, emakunderen txosten baten arabera, emakumeek gizonezkoek baina oztopo gehiago dituzte adikzioi aurre egiteko tratamenduak jasotzeko. Horiek Euskal Herrira begira jartzen balin bagara, baina kanpora begira jarrita ere albisteak ez dira oso onak. Fentaniloak 80.000 heriotza eragin ditu aurten Amerikako estatu batuetan, edo beste batu bat, nazio batuen erakundeak emandako datua. Duela 10 urtetik ona, 122 areagotu da munduan droga kontsumoa. 122 10 urtetan. Egia da eta aipatu beharta biztanleriak gora egin duela. Geroz eta gehiago garela eta horrek ere eragina duela, baina kontsumoak gora egin duela ezin dugu ukatu. Ez dira batere datu honak, eta Jaurlaritzak argitaratuko dituenak ez dira hobeak izango edo hori uste dugu aintzat. Geroz eta kontsumoa handiagoa daukagu eta horri aurre egiteko geroz eta indar txikiagoa. Erakundeetan laguntza gehiagirik ez eta beste elkarteetara jo behar izan dute familia askok, baina horrere albiste txarrak ditugu. Adibidez, Hegoak elkartea ekainean desegintzen. Hegoak Barainainen sortu zuten 1984 urtean, droga mendekotasuna zutenen zenbait senidek eta lagunek jarri zuten martxan. Bereziki heroina kontsumitzen zuten pertsonen familiek osatu zuten elkartea. Eta urtenia 3 hamarkadaren ostean, ateak itxi behar izan dituzte erakundeen babes falta dela eta. Yo vivo en la soledad con tanta gente que me da miedo. Siempre nos quedará un alto el fuego y una bandeja de plata y un mar de cristal. Adikzioak aldatu badira, horiei aurre egiteko sarea moldatu egin beharko litzateke. Sistemak egokitu behar ditugu eta baliabideak zentzuz erabili. Horrez gain, genero ikuspuntua aintzat hartu beharko genuke ze horrek ere eragina du drogaren kontsumoan. Eta badakigu bertso batek ez duela egoera aldatuko, baina garazi asko daude munduan, eta garazi bakar bat lagundu badu dagoeneko merezi izan du bertsoak. Egin dezatela bidea Jon Euriaren hitzek eta guk helduko diogu, agertzen direnean inkestaren emaitza horiek, ikusiko dugu ea egoera zertxo bait bederen aldatu den. Y un par de besos
Pentsatzen ebilengo Juri, akaso, urrengo asteetan ere heldu behar diogula drogen inguruan beste gai bati, ze droga menpekotasunaz hitz egiterakoan askotan droga ilegalen inguruan hitz egiten da, baina pandemiaz geroztik nabarmena da, eta osasun langile askok aipatzen dute ansiolitikoen konsumoaren gorakadak, ansiolitikoen konsumo ez regulatu edo ez medikoaren gorakadak, eta noski ansiolitikoen ezean edo hoiek ezin lortuta bestelako droga batuetan ere jotzeko joera, tartean alkola, ansiolitiko bat ere badelako, beraz, heldu barko diogu behar bezala gai honi ere etorkizunean, baina... Bai, gauza asko daude hemen aipatzeko, modu asko, ganbarako lanari bezala, helduleku askotatik helduko diogu gaiari, eta gaur nahiko txintxoak izan gara, eta ez dugu aipatu nahi izan, ez dakitez, pasaden astean 54 kilo kokainarekin topatu zuten ertzainaren historioa. Bueno, nik gainetik bota dut, baina tira, droga askotan agertzen dela, honen bila labienaren eskutan. Baita gertu ere, 54 kilo. Arratsaldeko 5 izateko 3 segundu besterik ez dira falta, eta horrek esan nahi du, bagoazela, Naiz Irratiaren estudio zentraletara, Egoi Belategi lankidean dagoela, azken ordukoa kontatzeko mikrofonak iriki, eta Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo, 5 puntu-puntuan. Antonio Baños, Kataluniako Parlamentuko kupeko parlamentari ohiari 4 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dio, Auzitegi Gorenak Voxek egindako herri akusazioaren galderei erantzuteari uko egiteagatik 2019 urtean prozesaren baitan egindako epaiketan. Europa Presek jasotako epaiaren arabera, Hortensia Oro Pulido Goreneko magistratuak egokitzat jo du espetxe zigorra aplikatzea, sufragio pasiborako eskubidearen desgaikuntza bereziarekin. Kogoratu behar dugu irailaren 29ko saioan Bañosen defentsako beto esan da ukatu egin zuela diputatu hoiak desobedientzia delitua egin zuenik ez baitzegoen galdetzen ziotenaren aurka, baizik eta galdera egiten zuenaren aurka defentsak ordukoan argudiatu zuenez. Ekonomia arloan gurean izan dugu gaurko honetan Antonio Garamendi, Espainiar patronaleko buruak, eta CEOeko presidenteak muturreko aberatzen gaineko zergaren proiektuaren aurka egin du, ideologian soilik oinarrituta dagoela salatuz. Gasteizen egindako agerraldian gainera, Garamendik esandako hau oso deigarri egin zego. No se puede hablar de ricos y pobres, no se puede radicalizar la sociedad. Dio Garamendik ez dela egokia pobrez eta aberatxe hitz egitea gizartea erradikalizatzen duelako. Patronaleko presidenteak ere gogor kritikatu du energiaren gaineko zerga eta oro har baliabide ekonomiko gehien dituztenei ahalegin fiskal handiagoa eskatzea gaitzetsi du nahikoa ordaintzen dutela iritzita. Amaitzeko, lehenxeago aipatu dugun albistean gogoraraziko dugu Usurbilgo emakume bat etxegabetu nahi dutela salatu duelako gaurkonetan Gipuzkoako kaleratzeak stop plataformak. Donostian egin du salaketa beste hainbat eragilerekin batera. 80 urteko emakumeak bere etxe bizitza ordainduta duen arren seme bati maile emateko abalaren ondorioz nahi dute orain kaleratu. Plataformak ohartarazi du ez duela kaleratzerik onartuko. Arratsaleko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan informazio gehiago emango dizugu gai honen inguruan, baita beste batzuen inguruan ere, konexioa itzultzen diogu beraz bigarren kafeari. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, arratsaleko 6etatik aurrera informazio gehiago. Hemen Naiz Irratian guk aurrera egiteko aitzakia badu eta neurri batean itsasora begira jartzeko ere bai. Noiz arte izango dira Getaria eta Euskal Herri arrantzale bat. Galdera horixe egiten du Beñat Gerekak itsasoak pizten gaitu dokumentalean. Getariak historian zehar itsasoarekin izan duen harremanaren inguruan ondu du Gerekak iraila hasieran estreinatu zen ikusentzunezkoa. Asko eman die itsasoak bai Getariari eta baita Euskal Kostaldeko beste hainbat herriri ere. Itsasoarekin loturiko langintzetan familia osoak aritu dira. Baina urteek aurrera egin ahala eta belaunaldiz belaunaldi
lotura hori aldatzen doala dirudi. Dokumentaleko une batean esaten den moduan, getariarrak moilara begira baino kalean gora begira gehiago bizi dira gaur egun. Bilakaera horren arrazoiak azaltzeko eta funtsean, itsasoak pizten gaitu dokumentalaren inguruan jarduteko, gidoia idatzi eta zuzendari lanetan aritu den Beñat Gereka gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri Beñat. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, dokumentala hilabeteko bidea egin du, estreinatu zenutenetik, zer moduzko harrera ari izaten? Oso gustora, ez egia esan, estreinaldi hori etxean izan da, etxean jokatuta beti ere, alde honak baditu, eta egia esan, hurbildu zaizkidan danak, zerbait positibo esateko izan da, ez? Eta alde hortatik, ez oso gustora, egia esan, buruan nun hori plasmatzea lortu dutela uste, eta horrekin, gustora. Derrigorrezkoa zen ez da, Getarian egindako dokumental bat, Getarian estreinatzea. Holako, zor bat banun herritarrekin, hainbeste liatu nituen, beti galetzen, noizko, lasai, etorriko da. Eta, iritsi zan eguna. Beñat, aipatu dugu sarreran, asko eman diola itsasoak Getariari, orain akaso ez dira zentzu horretan garairik onenak, harreman horretan, gaiaren inguruan, gai hori herrian bertan, Getarian bertan lantzea, erreza izan da, eroso izan da zuretzat? Egia esan danok era konstiente modu batean edo bestean, ez garela ginanak, ez? Batik bat, azken 3 urte hauetan nola aritu gehan, gure itxas historia horri begira, elkano dela eta ez dala, ez? Eta ze ginean orduan, ez? Zegoela hemen gizarte bat itxasori begira bizizana, ez Getarian bakarrik baizik eta kostaldetik barrurago ere bai, ez? Eta gaur egunean, abernon zertan ari ginean gelditzen, eta egia esan, behaiek ere konstiente dira, dagoen egoeraz, eta nik uste mezu hori ere nahi nula helarazi ez. Eta zer izan zen edo noiz erabaki zenuen, honen inguruko lan hau egin behar zenuela? Egia esan, ni erretegi bateko semea naiz, eta bere garaian, 3-4 urte eginean, parrillaren inguruan aztertzen, ez? Nondik zetorren parrilla, zergatik Getarian parrillak dutelako, ez, fenomen hori ez aztertzen, eta aztertzen ari ginen hortan, konturatu ginen, parrillaren gainean jartzen den hori ze ederra eta ze polita dan, baina betik dagoena are ederra goazala eta ikusten entzana, ez? Orduan hori pixkate, hor baztegoela historio bat, jendeak ezakina nik bintzat ez, eta, kontatzeko beharra edo sentitu nun, hori da. De seguir manteniendo que esta brasa siga dando alegría, calidad, trabajo a muchas familias y le siga dando una identidad a este pueblo. Ari garantzuten. Euskal Herriaren marka landu behar dela eta ez dut ikusten itxasotik heltzen zaionik, ez? Eta Euskal Herria zerbait izan baldin bada itxasoan izan gara, ez? Galdera hori da. Zenbat denboran iraun araziko diogu, guk orain hitz egiten diogun honi. Jakin da ondala 5 urte, itxaso zabal horretan herrio parte zela. Ez ote deu, 5 urte hoetan bizi izan dan herri bat izaera batekin, arrantzale izaera batekin, ez ote deu, o ez ote dute ondorengoek buelta bat emango, honek jarraipen bat izateko. Beraz, esan liteke, abia puntu hori hartu, parrillaren abia puntu hori hartu, eta ursakonagoetan bidei egin duzula. Hori da, eta nik neuk ere ez nekilako, ez? Nondikan gentozen, ez? Nire aitonak parrilla bat jarri zunean kale hortan, zergatik jarri zuen edo zeintzan arrazoietako bat, ez? Jartzerrena eta hori aztertzen hasi ginen horretan, ez dakite, egoerak libratu nindun, eta bide batez ere, guk ere ondorengoak izan ditugu, eta nolabait, transmisio lan horretan, zerbait kontatu alizateko gure seme-alabei baitere, nondik gatozen Getariarrak batez ere. Eta parrilla ipatu duzu, ez dugu spoilerrik egingo, jendeak ikus dezala dokumentala, baina dokumentalean parrilla hori aipatzen ari zaren inguruan, ez? Ikur modura agertzen da. Gauza asko azaltzen ditu parrillaren figura horrek. Ez dirudien arren, parrilla bada itxasotik ekarritako, hau da, sukaldatzeko modu baten simbolo, ez? Arrantzelaiek herrira etortzen zirenean beraien arraipartiarekin, hau da, egunean harrapatu zuten horrekin, herrian zeuden tabernatxoetan geratzen ziren, txikito bat hartzen, ez? Eta antzegoen parrilla bat, soziedade moduan, zerbait eranaz, zerbait jateko aukera eskinten zuena, hori etzen ordaintzen, ez? Zerbait, herriko zerbait zen. Baina orduan, 60. hamarkada horretan, lehenengo beraneanteak eta Madrileko beraneanteak etortzen hasi zirenean,
haiek ere nahi zuten handikan dastatu ez, eta horrazten da pixkate aldaketa sozioekonomiko bat herrian, eta gaur arte iraunduena ez, aldatzen. Eta gaur egun ere osasun oso ona duena, baina hasierako funtzio hori ez, parrillak nolabait ere bazuen funtzio sozial bat edo jendearen bilgune modura edo funtzionatzen zuen. Hori da, bai, zehazki hori da, azken batean soziedade gastronomikoitako, ez dakit nola esan, oinarri hori badu, baita. Aipatu dugu hasieran Euskal Herrian arrantzalerri ugari egon direla, dokumentalean aipatzen dira, Lekeitio, Ondarru, Mutriku, Donostia, Hondarribia, Getaria bere ere aipatzen da. Hoietako asko gaur egun jada ez dakit arrantzalerri bezala definitu genitzazken? Bai, nik herriaren gatik olako duda bat banun, pentsatzen dute behien herrietan izango dutela duda hori, bai, portuek beste itxura bat hartu dute ez, pixkate, pantalan elegantea jarri dituzte, eta, behien, beste mota bateko itxasontziak, eta horrekin batera, pixkat galtzen joan dan, ezagutza guzti hori, ez, bide horretan gelditu dena. Horrakaso, galtzen joan, edo galtzen utzi zaionaren, kezka edo damu hori edo egon liteke hor? Bai, eta batez ere Getarian oin azken urte hauetan asko entzun dugu, ez, gure arrantzale izaera, eta Euskaldunak zer izan geren itxasoan, eta batez ere, agintarien aldetik, ez, eta gero benetan terrenora joten gerenean, baina, lege hau honek ez dituzten, edo orain ezin da moiatik salto egin uretara udaran bertako umeak, esan diet, dana da, mosten joan, baina gero gure arrantzale izaera eta goraipatu eta lehorre eratzea egin eta antxe korporazioan lehenengo filan baina, dena begiratu behar dela, ez? Nora begiragoa zen, ez? Nola baitero atzera egingo dugu, 16. mendean aipatzen da dokumentalean Euskal Ontzigintza erreferente nagusi zela, 5 urte igaro dira ordudanik, nola labur bilduko zenuke, edo ze bilakaera izan du Euskaldunok itxasoarekin izan dugun harreman horrek urte horietan guztietan zehar? Orain 5 urte atzera begiratuz gero, ez dakit zarrekin konparatu gintezken, baina askoek esaten dute, orduko nasa ginela, ez? Orain ilargira joaten diren bezala, guk itxasontziak egiten genituen, munduari itzuliak egiteko, ez? Edo eta merkataritza lanak burutzeko. Nik uste referente bat ginela mundu zabal horretan, eta pixkanaka, beste joera batzuk zehaturia, itxasorena, pixkat galtzen joan dena, ez? Eta, horrekin batera, horrek suposatzen duen ezagutza guzti hori. Dokumentalean ere une batean agertzen dira Euskal Itsas Museoko zuzendaria eta Albaolako zuzendaria hizketan, eta beraien hizketaldi horretatik ateratzen den ondorioetako bat izan liteke, ez dakit 19. mendean kontatzen dela historia hori argi uzten dute, eta nolabait guk Euskaldunok historian zer egin dugunari uko egin diogula? Uko egin baino, ez dakit, igual beste batzuek kontatu diguten hori, mantentzen saiatu gerela, ez dugula ez da gehiagi harakatu ez, zer ginean garai hartan, eta bestek esan dako hori aurre egin diogu, eta horrekin bizi izan du gara ez, eta orain, egia esan, berriro diote azken 3 urte hauetako periodo honek, balio izan dula, ez? Pixkat harakatu gehiago zer ginen ikusteko, ez? Igual ez ginela esaten duten bezala, bazeola hemen beste zerbait, ez? Ez ginela herri isolatu bera, euskera ez gero mantendu herri isolatu bat ginelako, ez? Besteak beste, ez? Eta nik uste, balion jarri berreko zerbait dela, ez? Eta hori aldarrikatzeko une izan liteke hau? Bai, noski. Egia esan, batzuk ez daude horren aldeko, ez? Beste, gertakari irunak ere izan direlako, ez, bide horretan. Baina nik uste baloren jarri beharreko gauza asko daudela, besteak beste ezagutza eta baginela zerbait, mundu zabal horretan, itxasotik batez ere. Historiaren aipamen hori eginda, dokumentalera itzuliz, itxasorekin lotura duten lanbide ugari agertzen dira, irudikatu dituzu dokumental horretan, itxasoan diharduten arrantzalea daude, saregileak daude, arrain lantegietako langileak, ostalariak, denek, niri dokumentala ikusita bainat, sensazio eman didana, denek puntu batean behintzat egiten dutela bat. Itxasoarekin loturiko lanbide horiek oso gogorra direla. Eta aldi berian, pasioz kontatzen dutela. Esan dut, azkenean batzutan guk ere gure buruari harriak ere botatzen dizko, gogorra, zuk ikasi ez joan itxasora. Baita ere jarri bardia balorean, ez? Eta itxasoan bezala, barrualde ere etorrezkero, baserri munduan beste inbeste, ez? Nik uste, gogorra bada noski, beste lanbideak bezala, baina pasioz bizitzen desunean eta asko kala bizi dute, beste satisfazio mota batzuk ere
ematen dituzte, agian ez dute 3 etxe eukiko, baina beste balore batzuk ere badaude. Gogorra zer den ere, eta lanbide gogorra zer den berplanteatzeko garaia badugu, lehen ansiolitikoak aipatu ditugu, gure gizartearen erritmoak, beharrak eta gaitzak, eta bai, gogorra zer den ikuspegi bakarretik edo sentitu izan dugunaren susmoa bintzat badaukat. Hala eta guztiz ere, bainat galdera beste norbaitetik biele botan nahi nizun, Julenek aipatu ditu lanbide ezberdinak, bat egiten dutenak, zuk dokumentala osatzerakoan ere, baliabide ezberdinak batu dituzu, ikusten dugu, entrevista ohiko formatoa, ikusten dugu langile lanean, ikusezakegu elkarrizketa bat historiari nola heldu azaltzen dutena, eta gaina trebetasun ondiz egiten dute, dantzariak, dronaren irudiak, irudi poetikoagoak, hori guztia joasten joan zara, ze kontakizunak badu zerbait poetikotik, badu zerbait historikotik, eta badu asko gaurkotik. Ez dakit nola antolatu zenuen buruan hau guztia eta nola aukerak eta hori? Bai, egia esan, egia esan, arimuturre ezberdinetatik heldu behar izan diot, ze egia esan, batzutan itxasoa badirudi, batzuena bakarri dela ez, eta ez, itxasoak jende gehiago zipristintzen du, eta arte munduko jendea ere bai adibidez ez, eta horren bitartzaren nahi duen beste irudi bat irudikatu, ez? Eta bakoitzak ere bere hausnarketa egin dezala, ez? Batzutan oso zehatza naiz, baina beste batzutan, gusten diot metaforei eta beste interpretazioi lekua, ez? Orduan, egia esan, pixkanaka egiten joan naizen zerbait izan da, argi nuen mezua, baina nola, bideak erakutsi dit baita ere, nondik jo, ez? Bai, dokumentalak ikuslearen ikuspegia ez dakit aldatu, behintzat aberastu egingo du. Zuzendariaren zenbat aberastu du, aipatu ditu Julenek, zenbat ogibide, zenbat pasio, zenbat aldatu da zure ikuspegia? Ikaragarri, zegia esan, ni herri arrantzaleetako semea izan arren, beti entzuten unez komunikabideetan herri arrantzaleak herri arrantzale eta bar, eta nik nire buruari galdetzen nion, baina nire arrantzalean naiz, esan nire aitona eta amona bat ziren, baina ni naiz, herri honetan parte ez, Getarien bada olako zonalde bat eta bernen lekua hartzape ditzen zaio eta handik ikusten da portua, ez, Gazteoko Orraino hurbiltzen gea, ez, eta baina handik behera ez dugu egiten, ez? Tabernik ez da olako agian. Baina, ez, ezagutza hori falta nun, nola bizizian, ez dakite, itxasontzian nola egiten zuten ez dakit, sariak nola joazten zituzten, hori guztia ez nekin, ez? Eta, esan, pertsonalki oso utxun hori beteta. Eta esperientzia horretatik eta ikasketa horretatik Julen badira, agertzen diren edo atera genitzaken bestelako ondorioak genero arrakalari dagokionak esaterako, emakume saregileen kasuan, zenolako justizia sozial, justizia ekonomiko falta izan den historikoki, eta dokumentalak jartzen du horre balioa, baina ez dakit askotan jabetu ote garen hortaz eta bada, itxasoari begira ere, gizarte osoarena zen emakumearen eta gizonaren arteko arrakala horren isla, ez? Bai, hala da, emakume saregileen kasu hori ez bainat, nola, beraik esplikatzen dute ez, senarrak eta itxasoan lanean eta etortzen zirenean, beraiek sarean konpontzen eta kasik ematen du, beraientzat lana ez obligazio bat zela, berriz ere beraien senarrak itxasora itzuli ahal izateko, sarea konpondu behar hori, ordaindu gabeko lan bat, obligazio bat. Bai, eta galdera erantzun oso zentzilua du, ez? Eta zuk zergatik ez diozu pasa zure ondorengoi, ez? Lanbidea. Ez que nire lanak etzun ordainpe bat, etzun soldata bat. Nola pasako diot nik nire seme alabei lan hau, ez? Eta hor bada gure akats bat, eta ez da generazio arazoa, eta, guk ez genitula, baloratu behar ziren momentuan, eta behar ziren bezala. Gero zu, bainat pasio ere ipatu duzu ez, ofizio horiek, lanbide horiek itxasorekin lotura dutenak, pasioz egin beharreko lanak direla, agertzen dira arrantzaleak, esan duguna, arrain fabriketan lanean egiten dutenak, dena nola baitere, adin bat duten pertsona protagonista dira, baina bat arrantzale gazte bat, eta niri behintzat ikusle bezala atentzio ditu, eta hori da, ze aurre iritzi dauzkagunaren inguruan, berak nola esaten du, berak gazte izan da, berak itxasoko lan hori pasioz bizi duela, eta ze gustora etortzen den, bere lana ondo egindakoan, jakinda naiz eta lo gutxi daukala, eta hori gaur egun gazte baten ahotik entzuteak atentzio ematen du. Eta eskerrak, ze bestela lehen baino askarrago amaituko da ez. Lanbide hauetan, eta nik askotan futbolarekin konparatzen dut ez, egiten den arrobiko lan hori ez, gazteak nola dabiltzan egunero horretan ez, eta gero horrek ematen ditula bere fruituak ez, nik uste lanbide hauetan ere zerbait hortik joan beharko lukela ez, azken batean txikitatik pasio hori transmitituz gero,
ondoren gogortasun guzti horiek eta ere ez dira inbeste ez, eta nik uste hortikan joan barko leukela bidean. Aurreko asteburuan moian pasian ebilela ikusten dituen bi gazte, ez dakit 10 urte ingurukoak txalupa batean, antxe zebiltzan, barruan, moi barruan, hola, bolinean deitzen zaion arraunkera mota batekin, eta zen, tira, bueno, ez dago dana galduta. Eta gazte horiek ikusita, aipatzen da belaunaldi aldaketen ostean gero eta zailtasun gehiago, une honetan, Getarian, nola dago egoera hori? Harrobia aipatu duzu, dago, itsasorako harrobirik? Hortxe, tantaka, eta nik uste arrantzale behiek ere, konstiente dira, askotan kanpotik ere etortzen da jendea lanera itxasontzi hauetan, eta patroiak ere ikusten dute, tantaka dagoela, eta aldeginak egiten hasiak dira, baina ez dakit, erantzun ez dakar. Gero, baita ere, ezken urtetan itsasoan Euskal Kostaldean ikusi ditugu ez, Afrikatik eta etorritako etorkinak lanean, eta horietako batek ere aipatzen du, beraiek etorri izan ezpalira, akaso, une honetan Euskal Kostaldean ontzirik etzela egongo. Eta askotan, eta ez itsasoan bakarrik, baizik eta bai ostalaritzan edo guri gustatzen dizkigun lanbide horietan, ez? Eskerrak etorri diren, ez? Eskerrak, ze bestela norkin barko zituen, ez? Eta itsasoa da adibide bat, eta itsasontzietara begiratuz gero ere, leku guztietako pertsonak ikusten dira, ez? Eta hori ere esan beharra zegoen, ez? Gure arrantzara izaera eta zer garen, eta baina zein daude lanean, ez? Zein datoz lanera, lan gogor hori egitera, ez? Hori da, eta bestetik baita ere aipatzen da, askotan esaten da, ez? Gazteak, gaur egungo gazteak ez dituzte lan gogorrak egin nahi dutena da 8 orduko lan bat ondo ordaindutakoa, eta horren inguruan, dokumentalean lantzen den, aipatzen den beste puntuetako bada, arrantzale beterano batek esaten duena, ez? Zailtasunak ere gero eta gehiago direla lanerako, administratiboki, legedi aldetik, eta horrek ere zaila egiten du gazteak erakartzea. Errastasunak eman behar dira, eta lehen esaten duna, ez? Agintarien aldetik, hori ere bideratu beharko litzatekela alde batetik edo bestetik, ez? Azken batean, erakargarri egitea nahi badeu, bide eman barko zaila, hori ere, ez, batez ere bermatzeko, ez, torkizuna. Eta hor sarreran ere aipatu dugu, baina ni entzunuen momentuan dokumentalean esaldi horrekin geratu nintzen, gaur egun Getarian jendea, moilari bizkarra manda gehiago bizi dela moilari begira baino. Horre laburtzen du, ez da, guztia? Bai, eta hau da, inkostienteki pasadan zerbait da, ez da, hola zerbait pasadela, baina, basaten una, ez, herritik gora behera gehiago gaudela, behera baino, eta ez dakit, igual, bizi modelo ere aldatu da, eta beste zerbait topatzen dugu, ez, gure bizitzan, ez dakit, beste baldintza batzuk. Ez dakit, ez da galdera erresa, eta nik horri pintzela batzuk ematen ditut, bakoitzak bere hausnarketa ere egin dezan. Gero, lantzen den beste gaietako bat bada transmisioarena. Transmisioa, orain daukagun edo daukazuen ondare hori, gorde eta transmisioak zentzu horretan duen garrantzia hori ere ezinbestekoa izango da, irongo baldin badu. Ezinbestean, eta pasioaren bidetik ere dator transmisioarena, hau da gure ondorengoei, ondorengoetan sartzen naizen oraindik, transmititu behar den zerbait da, ez? Hasi nintzenean ere ez nekilako, ez? Mundu honen berri, eta gezurra dirudien arren, eta Getariko eskolan ibili arren, lan hori ez da burutu, ez? Orain badakit ari direla bintzat, lanketa hori egiten, eta hemendik aurrera bintzat, eskola bitarrez bada ere, transmisio hori gauzatzen den. Eta transmisio horretarako zu bintzat zure letxoa jarri duzu, dokumentala horrek ere lagundu dezake, ezta? Zerbaiterako egingo zenuen? Itxasora ez nahizun, baina, gutxinez, nire ondarra letxoa jarri dut, eta, zerbaiterako balio badu, bintzat konturatzeko, ez? Zer izan dugun, eta nola bidean goazen. Gaur egun aipatu dugu, Getariak, jatetxe eta ostalaritza eta turismoaren ikuspuntu horretatik baloraldi bat ere bizi duela. Nabaritzen da, ez dakit, kanpotik etortzen direnei, aipatzen ari garen kontu hobek ez, nortasuna, itsasoarekiko lotura hori saiatzen da transmisio hori kanpokoekin egiten edo nabaritzen duzu hori? Ezinbestean egin beharko litzateke, ez? Hasi gure hizkuntzatik, gure ohituretatik eta turismo egoki bat nahi baldin badegu, ez? Eta nik uste posible dela, askotan, beste konnotazio batzuk ematen zaizkio turismo hori, eta ez du zertan, ez? Bada leku bat gu garen hori zabaldu izateko, eta nik uste Getarian egiteko aukera badagoela, ez? Hasi hizkuntzatik eta herri ohitura horiek azaltzetik, denontzat lekua badago.
noski baditu bere alde, bueno, ezain politak ez baita, danak bezala, baina nik uste badala parada horretarako, eta momentu egokian gaudela baita ere, zabaldu nahi dugun hori zabaltzeko baita ere, ez? Eta parriaren bitartez agian egin dezakegu. Dokumentalean zehar, dantzariak ere agertzen dira, bai hasieran eta bai bukaeran, ze mezu bidali nahi izan duzu edo ze kutsu eman nahi izan diozu dantzariekin? Bueno, kasuntan dantzaz konpainiarekin, aspalditik ari nahi zelanean, eta bai erakutsi date, dantzaren bitartez gauza ezberdinak ere konta daitezkela, kaina okerrez banago aurreko egun batean ere dantzariren bat izan dezute hemen. Bai. Asko etortzen zaizki bostegunetan, baina bai, leire... esango dut? Bujanda izan zen hemen. Eta dantzak araikide horrei beldurrak entze horretan ere, gauzak adirazi daitezkela, agian ez hain zehatzak, agian metaforikoagoak, ez? Baina balio dula zerbait adierazteko, eta gero baita ere, bakoitzak ere bere konklusioak atera ditzakela ikusten duen hortatik edo sentitzen duen hortatik. Aipatu duzu herritar asko, nahastu behar izan dituzula proiektu hontan, herritarrak bai, baina profesional asko ere bai, tartean Juanfe Garcés, argazki zuzendari lanetan, horre irudiaren... Tolosarra behaina. Egia da, nintzen konturatu. Hor tartean irudian, zurekin batera eta Juanferekin batera Gorka Arostigi eta Urtzi Esnal, audio postprodukzioan eta zuzeneko audioan Fabio de las Morenas eta Nashmore Estudioa, Inigo Esposito ikusi dugu redaktore lanetan, dantzariak aipatu dituzue, Andrea Aguado, Maili Gaztelumendi, Laura Gelatasa, Julen Flores, Beñatu Urrutia eta Aitor Jimenez, Gil Narusnen koreografo lanetan, Xavier Sukia testua eta ofa hotxean, Lara Ituren grafismoan, itzulpenean, Belaxe, jende asko hemen lanean, Xavier Izastibera kartelaren osatzean, eta duela gutxire bigarren kafean izan genuen, eta estima handia diogun, Paula Olaz, soinu bandaren komposizioan, aze lantalde osatu duzun. Eta haze lan egin duen, Paulak batez ere zegi esan, oso lan erreza izan da berakin egitea, eta entzun dezagun igual ez, hobeto. Eta eskutxik ere naiz etorri, soinu bandara ekarri zuet. Ze ona! Lanera bidean, ez da filma, baina bai filma sentitzeko beste modu bat. Bai. Oso soinu banden zaleak gara gainera. Fizikoki. Eta Paulo Olazekin, hemendik denbora luze ez da pasako berriz ere arekin kafe hartzeko, egia esan, elkarrezketatu errexea, goxoa, leuna eta zoragarria da, konposatzaile ezin hobea, eta uste dut lanerako ere bainate traza hori hartzen digula. Bai, ez dizut, nik ideia saldu eta urrena bializianean, esan nion, listo Paulari, amaitu dugu ez. Bai, esan plazer bat izan da, eta oso gustora ez. Zuk grabatutako irudi horien gainean musika bat egitea horrek ez du preziorik. Soinua entzuten da hemen? Oker ez banez, hau akordoi bada, bai. Bere autua izan da, zuk bazenuen akordia eta itxasoen arteko lotura horren zerbait edo? Ez, nik ez nion nola ezer mugarik jarri, eta egia esan gero nik ateitu nire konklusioak ez, egurrezko batzuk, airezko batzuk, metalesko batzuk, eta hori izan da nire konklusioa. Berari ez dio galdetu, eta nire horrekin galdetu naiz. Baina hori ere badalen esan duzuna ez, dantzariekin pixkat irikita utzi nahi izan duzula interpretazioa, zuri hori iradoki dizu. Hori eta gaina gustatu zait, azalpena nire buruari eman da, eta bega, horrekin aurrea. Inigo izen asko ipatu ditu, Beñat lantalde oso zabala. Bat ematutziko nuen akaso jule. Baina asko ipatu dituzu, nolako izan da lantalde hori dena koordinatzea, horren buru egitea? Nik uste proiektu guztietan, gero maitza atetzen da, baina bide horretan egiten dituzun harreman horiek direla. Nahi bintzat gehien unkitzen hauetenak, ez? Kiroletan eraritu nahi zenean egiten dituzun afari horiek, ez dakit, elkarrizketa horiek, eta nik uste proiektu honetan ere bai, ez? Ideia horretan hasi ginenetik, bakoitzaren proposamena jaso, ez dakit, elkarbanatu, eta nik uste hori dala aberazten duena baita ere, ez? Historiaz gain, ez... pertsona bat, batez ere profesionalki ez, beste gandik ikaste hori, azken batean nire berri bat nahi zontan,
eta dakiten hori entzun, adibidez musikaren arloan Paula Olasi, irudiaren aldetik Juanfe Garcesi, soinuaren aldetik Fabiori, entzuten, ikasi eta bata berazten da, ez? Eta dokumentalaren hasieran eta bukaeran, Xabier Zukiaren ahotsa entzuten da, testuak ere bereak dira? Beste artista bat, Xabier Zuki ez dugu deskubrituko, aurreko proiektu batean ere parte hartu genuen elkarrekin, eta Xabierri kontatzen dio denean zerbait, baita ere erreskada motatzeit bertsoa, eta gutxi izateko, hori esan placer bada, eta beti asmatzen ni bintzat oso gustora gelditzen naiz, beak egiten duen interpretazio horretatik. Jendearez inguratzea garrantzitsua da Inigo, baina jende honaz inguratzen ere asmatzen du bainatek, Bai, dudarik gabe, denak ere etxerako modukoak eta denak ere profesional bikaina. Alde neurrian, Bueno, bainat, ez dakit, hemendik aurrera, behin jada lehendabiziko estrenainaldia eta lehendabiziko hilabete hauek pasata, ze bide egingo du dokumentalak? Bai, helburua pixkate hori, kostaldeko herriak batez ere zeharkatzea, eta gero barrualdego ere, posible bada, segia esan, antzeko egoera bat bizi da baserri ingurutan ere bai. Egia esan, erdi galduta, erdituta, itxaso zabale horretan, azken fase hori ez dedalako gehiagi kontrolatzen, eta pixkanaka egiteko asmoarekin, zarautzen bai izango gara datorren hilabetian, 18an gaizki ez banago, urrengoan arroan izango gara, eta hortik aurrera ikusi behar berre zaukera dauden. Itxasoarekin egin duzu lan horrengoan, baserriare behin baino gehiagotan aipatu dituzu, baldu bainat gerekak, beste zerbait eskuartean? Beste zerbait bai, ez baserri munduarekin lotuta, baina ez aurrekoan ere ikusten un Alcarraz filma ez dakite ikusteko aukera izan dezuen, eta antzeko egoera bat, egia esan oso identifikatuta sentitu naiz, ez? Antzeko egoera bat baserri munduan, eta hori, beti atentzioa deitzen den zerbait ezagutzen ez dudana. Beñat Gereka, itxasoak pizten gaitu dokumentalaren zuzendaria, mila esker bigarren kafera hurbiltzagatik, eta hurrengo batean ere, beste hitzekiren baten bueltan, bigarren kafe hori hartzera gonbidatzen zaitugun. Eskerrik asko. Nahi zuten nian tortzeko prest. Izan ondo. Eta itxasora begira egotetik itxasoan euria egiten duela ikustera. Urdangarinekin egingo dugu urrengo tartetxoa eta laister kontu gehiago zuekin elkarbanatzeko hemen bigarren kafean naiz irratien. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aizu Julen, goiuri joan zigu batean, baina mezutxo bate helarazi digute. Azken egunetan kontatu dizugu, hainbat diska ari direla, poliki-poliki argitaratzen, udazkena edo uda oste honetan egokitzen da, dagoeneko urria da. Eta horietako bat, lagun eta asko maite ditugun musikari batzuen eskutik. Entzun. Kaixo, bigarren kafeko lagunok, Lidia Insausti naiz, Arima Souleko abeslaria. Lehenago Arima du kanta entzun duzue, eta kontatu nahi dizuet gaur gure diska berria atera dugula, gure lehen lan luzea, eta honekin batera ere bideoklip berria atera dugu, gu Andereak abestiarena. Eta abestia guretzat oso garrantzitsua eta potentea da, emakumearen alduntzeari buruz hitz egiten duelako,
eta oso mezu garrantzitsua duelako barnean. Bideoklipan ere ikusiko duzue mota askotako emakumeak daudela, eta uste dugu indar asko duela, kolore asko ere mugitzen dira, eta espero dugu abesti honekin dantzatzea eta gozatzea arimaz beteta. Besarkada handi bat. Gaur ez duela egun batzuk helarazi zigun Lidiak ostiralean kaleratu zuten diskoa, hau kantutzarra eta bideokliptzarra. Badut zerbait esateko, entzun nazazu, bota hauek ibiltzeko, egin izan dira. Oraindik sentitzen du, berriz gaudela iraganan. Lotxaz eraman gaituztela, plazaren erdi-erdira. Iritsi da unea, urrezko kaiola usteko. Batuko garaiz paguztia, askegan egiteko. Armairuan gordeta, oiturak bizi dira. Trapuzarrak erretzea, bengoz komeni da. Fedenik geratzen bada, apur bat erakutsi zazu. Detenak berdinak bagara, eredutzat hartu. Iritsi da unea, urrezko kaiola usteko. Batuko garaiz paguztia, askegan egiteko. Anderea gu, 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 jada duzu zer ikasi, norzaren galdetu, eskua izkutatzen hasi, zerbait ezagutu. Joku dirudiena, amets gaizto bihurtzen da, maiz begira daino zoena, itxura estaltzen du. Maskara guztiak, kentzeko ordua jatu da. Gironekin eta horrelako kantutzarrekin gozatzeko aukera Arima Soul urriaren 14an, alegia ostiral honetan arratsaldeko 7:00 Imanol Larzabal aretoan, Lugaritze kulturetxean sarrerak dagoeneko salgai Donostia kulturan. Hori ostiralean eta larun batean beste plan puxka. Bi sarrera dauzkagu zuen artean zozkatzeko, gure sare sozialetan aukera daukazue. Pianista italiar haundi baten kontzertua ikusteko, hori larun batean izango da, hain zuzen ere Victoria Eugenia klubean, eta sartu gure Instagramean eta gozatu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zer. Bueno, matematiketarako ordua iritsi dela. Matematiketarako ordua? Wow. Nori nondik atea dezuen, hau kontratuan etzegon. A ber,
Zainek esango dit, zenbaten 13 bider 45. 13 bider 45, 585. ona. 585, bider 135. Erotzi pentsatzen, berrogeita mezortzi mila, irurogeita mezortzi mila bat ziron da irurogeita amabost. Harrituta nago. 78.935, kena 12.000. Horrexagoa da. Bai. 76.935. Ze matematikalariak zareten? Baina, bueno, guk ez bezala, tramparik gabe, matematikak egiten zituen pertsona batetaz hitz egingo dizuet gaurkoan. Zenbakien liuratzaile, deitzen diote. Badakizuen orden? Angel Cuerdo. Izan ziteken, baina ez. Nik uste dut badakidala nori buruz ari zaren. Esango dizuet. Bai. Augusta Ada King ez ari naiz. Ada Lovelace gisa ezagutzen duguna. Matematikalari eta idazle Britaniarra izan zen, ordenagailuak programatzen zituen lehen emakumea. 1815 urtean jaio zen eta 1852an zendu zen. Zenbat urterekin? 37. Ba ez, 36 zituen, bueno. Baina ez zituen 37 bete. Abenduan jaio zelako. Baina 37 kurtsuan zebilen. Hori da. Eta, bueno, matematikaren arloan jaso zuen prestakuntza akademikoari esker, 1833 urtean, makina analitikoa, hau da, Charles, izenekin nahaztu egiten naiz, baina, bueno, pertsona honek asmatutako kalkulagailu mekanikoari buruzko ikerketa lan nekeza hasi zuen. Eta, bueno, tresna honi esker, Lovelacek ordenagailuentzako programa bat garatu zuen 43. urtean. Makina batek prozesatzeko kodeautako algoritmo baten bitartez. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker. Eta aurrerago programa horri esker, Jacob Bernoulli matematikalariak zenbaki arrazionalen edo, Bernoulliren zenbakien sekuentzia bat kalkulatza lortu zuten. Eta galetuko duzu, eta zergatik bapatean hainbeste matematika eta emakume honen inguruko hitz hau? Urtero, urriaren 2. aste artean, Ada Lovelaceen nazioarteko eguna ospatzen da. 2009 geroztik. Zientziaren, teknologiaren eta matematikaren esparruan sartzen diren emakumeen lorpenak onartzen dituen nazioarteko eguna. Jakina den bezala garai hartako aurre iritziengatik emakume askok beren nortasuna ezkutatu behar izan zuten. Esaterako Lovelacek teknologia alorrean egindako lanari 1953 urtean emantzitaion aitortza edo eta kreditua. Arau sozialek, aurreiritziek eta itxaropenek mugatu egiten dute emakumeen interesa eta baldintzatu egiten dute emakumeen ibilbidea. Izan ere, 135 baino ez dute zientziarekin lotutako unibertsitate karrerak aukeratzen. Gainera, aukeratzen dutenen bidea oztopoz beterikoa da. Eta hau argi ikusi dezakegu egungo enpresak aztertzen baditugu. Esaterako, Apple enpresa guztiok ezagutzen dugu, bertan emakumeak langileen 133 dira. Lidergo postuei dagokienez, 129 jaisten da, eta soilik lanpostu teknikoi erreparatzen badiegu, emakumeen kopurua 123an, baino ez dago. Eta joera hau, ia enpresa guztietan errepikatzen da. Facebooken esaterako, emakumeen langileak pixka bat gehiago dira, 137 dira. Lidergo postu ez ari bagara, 134,2 dira, eta lanpostu teknikoi dagokienez, 124,1 dago.
Azkeneko bat aipatzearren Google aipatuko dut, emakumeak langileen 31,6 dira bertan, eta 26,1 jaisten da, eta lidergo postuei dagokienez 25,7 dira. Eizu, akaso kontestu hartzearen urrengo baterako beste sektore batzutako datuak beharko genituzke, baina itzaizkit alako datu txarrak iruditzen analisiaren zati batean. Noski, 23 emakumeak izatea Apple-en gutxi da, baina arrakala lidergo postui dagokionez 3,4 izatea, ez da inbeste kontuan izaten badugu, adibidez, Osakidetzan medikuntzako esparruan, uste dut medikuen oso saltu bat, 32 emakumezkoa direla dagoeneko, baina zuzendaritza postuetan 10% edo, ez da egiten. Datuak asmatzen ari naiz, eta hau aztertuko dugu, goretik beste baterako badu hor lana, baina arrakala hori oso handi izaten da, eta kasu honetan, Facebooken 3 puntukoa da langileko puru orokorra eta lidergo postuen artekoa, noski, bai, hori konpondu beharko da, baina 3 puntutxo portzentual etzaita inbeste iruditzen, beste esparru batzutan sentsazioa dauka eta askoz gehiago dela. Baina ez dakite aztertu beharko genuke. Bai, nik ere ala esango nuke, baina... Arrazoi duzu, baina pentsatzen ari nintzen, izen enpresa handi horien izena gaipatu, eta burura etorritzen zaizkigun izen guztiak denak dira gizonak. Zuk Apple aipatu eta lehen Steve Jobs zen gizona, zendu zen, eta orain Tim Cook da gizona. Zuk Facebook aipatu eta Mark, nola da? Segun Zuckerberg. Zuckerberg, etorten zaigu burura Googleen, Larry Bing. Bizitzari eskerrak, 400 eta 47 bigarren kafe egin, iristeko momentu bat, nik zuzentzen dudan goiuri ingelesezko edo auskalo hizkuntzetako abizen baten ahoskeran. Esaten ari nintzen hartu eta garrantzitsuena hori altzen. Eski asko gozatzen ari nintzen merkatu. Ja. Ba hori, denak, oraindik denak. Bai. Enpresa horien aurpegi eta izen potoloak denak gizonenak dira. Badago baten bat? Joa intzatorkit, baina esango nuke badagoela. Emakume... zera, ez da egite... nola esan, ordezkari lan hori egiten duena, edo horrelako figura representatiboa egiten duena, horrelako... Lehen Tinderren bazegoen, baino ez da egit adibiduan egiten. Erasoak zirela eta utzi eta Bumble sortu zen. Beraz, ez dakit. Orain, Google, Facebook handi hauetan ez datorkit. Niri burura Microsoften Satya Nadella da, gizona baita. Horrela, potolo horietaz ari naiz. Bueno, beste baterako analisiare egingo dugu. Bai, ze enpresa handi teknologiko asko daude eta horre agertuko dira, baina bai, dudarik gabe. Aurpegi ezagun horietan behintzat ez daude. Bai. Bueno, eta galetuko duzue, egungo gizartean, denok libre bagara aukeratzeko zer ikasi, zergatik dago gero zientzia munduan horrelako ezberdintasuna emakume eta gizonezkoen artean. Banik horrela laburki azaltzeko, batetik estereotipoak aipatu nahi ditut, oraindik ere mundu hau maskulinotzat hartzen delako. Eta gurasoak zein irakasleak oso txikitatik nesken zientziatarako gaitasunak zalantzan jartzen dituzte, inkostienteki izan arren. Bestetik, ingurune profesionalari dagokionez, batez ere maskulinoak diren inguru profesionaletan, gertatzen dena da ez direla inklusiboak eta askotan bertan lan egiten duten emakumeak sexismoak edo jazarpenak jasan behar izaten dituztela. Esaterako irakurri dut bideojokoen munduan emakume askok gizonezkoen izenean izkutatzen direla jazarpen hauek ez jasoteko. Eta bestetik, emakumezko modeloen eskasi bat dagoela esango nuke. Hau da, zientziaz eta teknologiaz hitz egiten denean, neskek entzuten dituzten erreferente gehienak maskulinoak dira. Eta emakumeak arlo horretan egin duten ekarpena izugarria bada ere, historian zehar beraien ekarpena ezabatua izan da. Eta horregatik gaurkoan, emakume garrantzitsu batzuk aipatzea erabakiot, ikusteko ea benetan badakizkigun nortzuk diren, ala ez.
bizen hitzetan, maialen lujan bioren azken puntuetan, ziegi diren beldurretan. Marie Curie. Bakizuen orden, hau bai, ez da? Bai, noski. Zuek? Bai. Ui. Beldurtu egin naiz, bueno, hau da agian ezagunena, fisikan eta matematikan lizentzia duna, eta, bueno, radioa eta polonioa berak aurkitu zituen, eta Nobel saria jaso zuen lehen emakumea izan zen. Gainera, partido bikoitzagatik lehenengo fisikan, eta ondoren kimikan. Valentina Tereshkova. Hau ez. Nik ez. Ez, Jo, hau lehen emakume astronauta izan zen. Ara. Nik hau esango nuke lehen ezkuntzan, bai, ematen dela. Esango nuke. Erge gazteagoa zara, Bai, egia da. Aldatu egin dira kurrikulumak. Egia da. Goiuri barkatu pixkat gaiztuak izatea, Baina... Zuk hori esatea oso goza xelebrea da. Egia da. Vale. Ui. Ez dizugu kontrarik egin. Ez baino barri egin didazu, Bai, pixkat adin erori zaizulako. Vale. Barri egin ez, baina orokorrean zu izaten zara gu zahartzat kokatu eta gaztearen posizio hartzen duena, eta bapatean gure taldean zaude. Ez. Pasagabe, jo. Valentina Tereshkova, egia esan izen horrekin, astronauta izateare, pegatzen dio pixka bat. Baina... Vale. Sovietar batasunak izan zuen apostu interplanetario horrekin, kalkula ezaket Tereshkova etzela italiarra, baina, tira. Parre egin nahi ez dut pasatzen. Niri ez zidan izena ezaguna egiten, baina egia da, azken aldian, esaten den bezala, bastante atopen nagoela, espazioko kontu hiekin. Bai? Bai. Horrengo batean, astearteren batean, olako reportaje bat ingo duzu? Akaso bai, orain dela gutxi joan dira nazioarteko estazio horretara, estatu batetatik abiatu dene espaziontzi batean, 4 pertsona uste dut, eta aste honetan dira jeistekoak lehen beraien ordezan lanean ari zirenak. Eta uretan nola amerizatu esaten da, uretan urartu egiten duten horiek eta gustura ikusten ditut. Nahi duzu aipatzea beste emakume bat astronomia munduan aritua? Bota, venga! Hipatia de Alejandria. Bai, hau bai? Hipatia, bai. Bai, zarren posizioak zehazteko tresna jatorrizkoa, bere diseinua hobetu egin zuen. Tereshkova aipatu duzula, eta nik bere jatorria finkatzearen konfirmatut Rusiarra dela, kosmonauta, ingeniaria eta politikari Rusiarra, irakurri dut Vladimir Putinekin oso harreman ona mantendu izan duela, beraz, oraintxe bere popularidadea igual ez dago, onenean. Argazki ikusten ari nahi zinigo, zure pantailan, eta haure lagun izateko hobe izango da. Bai, egia esan, horpegi, gogorra dauka, bai, 85 urte ditu, eta Rusiarra da. Gainera, hemen ari nahi ikusten, beste kosmonauta batekin ere ezkondu zen, eta gauz asko egin dituen emakumea, beste baterako. Gaurra, beste baterako eguna. Barkai guzti, baina bihar ostiral itxurako eguna da, gaur ostiral itxurako eguna da, bihar ez du golanik egingo, eta horren da, hortxe gaitza pixkat aztoratu da. Bai. Zer dun? Ene alaba. Marinera maitean aldun. Bai. Baina marinera Irlandara zien. Bai. Eta iretzako zein den ba? Jauntxoa. Ikustezu, haze plana. Bueno, Goretti, segi, erabat aztoratuta gaude. Azken bat aipatuko dugu. Bai. Espainiarra, hau ezagutzen duzuen, Margarita de Salas. Bai, Margarita Salas, bai. Ezu duela urte gutxi hiltzen, 2017an edo horrelako zerbait. Badakizu zen Margarita Salasek gogorazi dit beste personaje kutre bat batzutan parra egiten duzuela zuek. Bai, pixkat adina erortzen aizi, baina bada omen dago, badakizen errimata guzti egiten du. Ez dago telebistako saio batean personaje bat ola nahiko
graziosoa Salas abizenarekin. Paquita Salas. Horrekin aztu naiz. Telebistan ez, Netflixeko. Netflixekoa, bueno. Bai. Paquita Salas. Guztek, Julen. Netflix. Telebista ez teki. Telebista. Eta ni hemen, jende gazteke itxeik beste Salas bat eta bai. Paquita Salas. Gomendagarria, bide batez. Bueno, baina zentratuko gara orduan, Margarita de Salasen zientzialari espainiarra dau. Zer egin zuen badakizu? Zu gidoi edatzi duzulako. Baina gidoia irakurtzea elitzatek ez zilegita. Margarita Salas da ez da, ez de Salas. Ui, baz. Margarita Salas, bai. Bueno, honek bere lanaren bitartez denean aurrerapen garrantzitsuak aurkitu zituen. Eta esango duzu, izen pila bat aipatu ditugu eta nora nahi duzu iritsi. Laburbiltzearren, beste 1000 izen aipan nintzaken arren, argi utzi nahi duena da honekin historian zehar handia izan dela emakumeek zientzian egindako ekarpena. Eta bestetik, badela estereotipoak apurtzen hasteko garaia eta generoa edozein dela ere edo nork izan ditzakela zientziarako gaitasunak. Goreti Oreja. Eskerrik asko esan aurretik, etxeko lanak beste baterako. Ara? Arrakalaren hori aztertuko dugu, ezta? Bai. Aipatu dugu osakidetza, baina aipatu genitzak beste sektore batzutan ze arrakala dauden, eta datu festa bat osatu, eta hortik osarketak bideratu. Eta bide batez teknologia enpresetan ere leno aipatu ditugu, Tim Cook eta bestelakoak, eta arba dauden hor emakumeak, ze baten batzuk badaudela, eta egongo dira, baina handi hauetan? Handi hauetan ez. Bilatu eta guk egingo ditugu handi. Bigarren kafetik kapitalismo bortitzen agoratzea ere izango, baina tira. Borroka horok dakartza bere kontraesanak eta... Aipatu behar dira. Aizue, gaurko saioa agurtzeko kantu goxo eta eder bat, gaurko egunez jaio zelako kantu honen sortzailea. Urriaren 11 batean jaiozen, Pau Donés, Bartzelonan jaiozen eta tira, kantu ederrak utzi zituen bere gaixotasunarekin borrokan asko eta Humo izeneko kantu hau dagoeneko antxe borrokan zebilela aterateko diskoritako batean kaleratu zuen eta nahiko gaixo zegoela bersio filarmonikoa begin zuen Humo kantuarekin. Gukea bezala desagertuko gara gaur, baina ostegunean bueltatuko gara. Goreti Oreja Mitxilena ostegun arte. Agur. Julen Goikoetxea, atorren aste artera arte. Hori da, dobili. Austiralean uste duten mentzarela. Egia, austiralean. Hori izan diate. Austiralean arte. Goiuri zeizaran dia, ostegun arte. Agur. Azuri entzule, ostegunen arte, ondo izan, gozatu humorekin. Ahora que cada suspiro es un soplo de vida robada a la muerte. Ahora que solo respiro porque así podré volver a verte. Ahora que ya no me importa que la vida se vista de negro, porque a nada le tengo miedo, porque a nada le tengo fe. A nada le tengo fe. Ni miedo ni fe. A nada le tengo fe. Ahora que ya no me quiero, que no me conozco, que me abandoné. Abrázame, mi amor, te lo ruego, abrázame fuerte por última vez. Y ahora que ya nada espero, ni siento, ni anhelo, ni nada me sé. Abrázame fuerte, amor, te lo ruego, por si está fuera la última vez. Y ahora que solo el ahora es lo único que tengo. Ahora que solo me queda esperar a que llegue la hora. Ahora que ya no me importa que la vida se vista de negro, porque a nada le tengo miedo, porque a nada le tengo
que empiezo de cero, que el tiempo es humo, que el tiempo es incierto. Abrázame fuerte, amor, te lo ruego, por si esta fuera la última vez. Keep calm and bigarren kafea.